zehasotik joan. Eta Gilorren etxian sartu nintzen aurreneko aldean, beretan munduaren erdi gauza konprenitu ditu. Ni haren sukalde pop batera sartu nintzenean, eta haren sofa erabat psikodelikoak eta ikusi nituenean, benetan iruditu zitzetan ez bakarrikan Bilbora joan nintzela, beste planeta batera joan nintzela. Halako momentu zoragarri badago, beti iruditu zait poetikoki ez dakit. Agian bizitzan inpresio gehiena egin didana, eta da Victor Davironek halako goiz batian ikusten du elurra idula. Eta elurra idula ikusten du, eta hor kontatzen du gitar doktoreak ze erreakzioa duen Victorrek, txorabiatu egin da. Literaturaz lerro bakar bat eskatuko balidate, nik esan nuke literatura idaztea, eta batez ere naiz beti fikzioa idaztea, o poesia idaztea, hori beti dela itzultze bat, buruko lainuak usatzia eta mamitzia eta hitzetan jartzia, laino hori harrapatu nahian ez. Umeak dutena, ume guztik denok duguna ba, idazleak aurkitu egin behar du bere baitan. Hori ez da hor, bandeja batean bezala ez dizu ekartzen, hori aurkitu egin behar dezut, horretarako idatzi behar da. Ze idatziz jakiten duzu zein dan zure gune poetiko hori.